Bilbo Arrozaren kantaren berri txikitan ez genuen izan. Bagenekien bazela hemen kanturen bat, arrotza bati buruz hitz egiten zuela, baina ez zigutela inoiz irakatsi kantu hori. Geroago, Iruñean eta ezagutu nuen, eta nik kantatzen aritu nintzen dez gero, kantatu nuen. Sorpresa eta satisfaziorik handiena izan zen, Fernando Larrukertek Euskal Herri musika dokumentala prestatu zuenean, jakin egiturengoan nintzela errantzidan, jo, zergatik ez didazu kantatzen zuen herriko kanta hori, eta orduan, gustu horiz kantatu nuen, eta hori izan zen pixka bat kontekstua edo kontaktua kantarekin. Ordurako ja ezagutzen zen, zabaldua zegoen, bereziki laboak eta kantatu zuten, eta orduan ja kantu ezaguna izan da gero, baina egia da, gu txikitan ginenean, hemen ez genuela kantatu. Gero, argitzen ezaguna izan da. Ituringo jarotza, erramun joakin, asarre omen zaude, zeren dugun jakin. Santurik ez laiteke fijatu zure. Horren dela, 50 urte, hemen egon zen apez batek, Fermin Isurkok, Elizako liburuetan aurkitu zuen nortzen, hau da, personai hori historikoa zela. Ordura arte ezagutzen ziren 5 edo 6 estrofa, berso. Ez, 4 edo 5, horrela. Eta orduan, 6. bat lortu zuen Fermin Isurkok. Jose Mari Urrozek, memoria ona zuen, eta gainera musika zalea zen, gizona, eta kultura maila bat uste dut bazuela, eta bera buruz horitzen zen 6. bersoa. Eta horri esker ditugu gaur egun 6 bersoak. Orduan, hori oinarritzat hartuta, gero artxibo lanetan debilera izenean, hemen, lortu ditut pixkanaka datu gehiago. Arrotzaren bizian, bi alderdi ditugu nabaritzekoak. Bata, hemen itxunin egin zuen bizia. Hemen jaio zen, 1755 gero ikusten da Donamariara iban zela bizitzera, ze han ezagutu zuen, bere emaztea izanen zena, Juan Amari Ezponda, eta arekin ezkondu zen 21 urte zituenean. Baina ez ziren han gelditu, honera itzuli ziren, eta hemen izan zituen bere 6 seme-alabak. Pentsatzeko da berdabioan egin izanen zituela urte batzuk, baina gero ageni da bizitu zela azkeneko bere emaztea hil baino lehenago, azkeneko urteetan gutxienez, ageni da autizko Betenea etxean bizitu zela, Betenea txikian. Eta emaztea hil eta handi hilabete pare batera ezkondu zen 2. aldiz. Eta 2. emaztea hau zen Latxagako Zaraindiako alaba. Zaraindiak zuen bere menpe edo bere esku zuen Jopeitzenea izena hemen, eta ezkondu zenean horrela etorri ziren bizitzera eta horri bizitzu ziren. Tarte horretan, bere emizikoa emaztea hil baino lehenago gertatzen da eta ikusten da dokumentuetan gauza harrigarri bat. Gizon horrek erosi zuen Uruguaiko hiriburuan, Montevideon, orube bat, terreno bat, eta gainera hirian erdian. Plazaren ondoan omen zegoen, dio dokumentuak. Eta hor eraiki zuen etxe bat, ez etxea handia gainera. Eginta gero jarri zuen, hori, alokatu zuen, eta alokatu eta ikusten zuen lehenbizik urteetan ongi, baina gero korrituak ez zitzaizkiola iristen, urduri jarri zen obe gizona eta erabaki zuen salgai hartzea. Han zituen apoderatu bat zuen bidez, klaro, erantzen ara joan. Eta salgai jarri zuen, baina ikusten zuen, ez zegoela fundamentu handirik, eta orduan erabaki zuen bertala joatea. Eta 1806an alargu gelditu, 7an 2. aldiz ezkondu, baina handik abudo, 12an ja joan zen. Ameriketara joan zen, eta joan baino lehenago egin zuen testamentu bat. Eta han hil zen, 1821an hil zen. 1824an iritsi zen hemengo udaletxera komunikatu bat deitzen dira, adierazten hil zela eta sorpresa izan zen bere testamentuan utzi zuela, zati familiakoei, baina herrirako kalkulatzen da 5.000 peseta da utzi zituela. Espresuki erranez, hemengo behartsuei laguntzeko uzten zuela. Hau da, hitzerakoan dirurik ez zuenak, modurik ez zuenak bere azkeneko beharroiek betetzeko, horiendako uzten zuela, eta orduan hori ikusirik hemen udalak urte horretan berean sortu zuen fundazio bat. Eta ikusten da mendearen erdian, joan den mendearen erdian, 1950 inguru hortan da fundazioa akitu zela.
Aurkitu ditudan dokumentu egietan, deigarria egin zitzaidan halako bitxikeri bat. Eta bitxikeri izan zen, hemen, herriko plazan, egun batean, goize erdian, 11 aldera edo, izugarrizko iskanbila izan zela. Iskanbila hori nork sortu zuen eta zergatik. Arotzaren atxa, bigarren aldiz ezkondu zen, eta bigarren aldiz ezkondu zen beste alargun batekin. Eta alargun horri bazuen alaba bat. Eta ezkontza kontratuetan, aipatzen da, Arotzaren semetako bat, ezkontzen zen alargun horren alabarekin, zuen alaba bat zuen, ezkontzea. Berdamioan, hau da, sortetxe horretan segitu txeko edo oinordekotzat itxe hori ematen baldin bazioten. Esperantza hori zuten nonbait, baina ikusten da. Arotzaren seme zaharrena, Erramun Joakin baino 10 bat urte edo zaharragoa, gazterik, 20 bat urte zituenean ezkondu zela Donezte bera. Eta Arotzarekin gelditzen zitzaion esperantza bakarra nonbait, baina Arotza etzen hemen ezkondu zen Dona Mariako Juan Amari Espondarekin. Eta orduan ikusten da, gero horrela etorri ziren bizitzera, hemen bizitzu ziren, eta ezkonduta hurrengo urtean izan zela hemengo iskanbila. Pentsatzen dut, baldintza hori ez betetzeagatik izan zela iskanbila. Eta nortzuk hartu zuten parte, alde batetik, Maria Manuela, hau da, alargunaren, Arotzaren atxaren, bigarren emaztearen alaba. Ama ere hor zeuden, ama alabak zeuden hor, eta berzaldetik zegoen Arotza bere Andrearekin. Eta orduan, hitz gogorrak errantzi zizkieten elkarri, eta orduan, iskanbila horretan, nunbait Arotzak harri bat hartu eta botazioen Maria Manuelari, eta hor sortu zen saltza ondi xamarra izan zen. Epaitegira jo nahi izan zuten, baina nonbait jendek errantzion bide hori ez segitzeko eta bakeak egituko elkarren artean, eta hor gelditu zen nonbait. Horrek ze lotura izan dezake kantarekin? Segurezki badu lotura, baina seguru ez dakigu. Ze kantan ageri da, erreferentziak ageri dira, zenbait erreferentzia, baina ez du hor aipatzen diren konturik arrate. Hor ez da aipatzen San Cristobal eta Urtu eta hori ez da aipatzen. Baina pentsatzen dut lotua egonen dela, ze dokumentuan garbi ez da erraten gauz gogorreien artean zer gehiago batazioten elkarri aurpegira. Non kokatzen aldugu kanta Arotzaren bizian, garbi ez da ikusten. Ez da inoen ageri hori salatu ziotenik. Eta harrigarri xabarra da, ze garai hartan edozein iskanbila izaten zela, edozein ebasketa bat, gehiago, eta gehiago elizan izan bat zen, hori dokumentuetan eta agertzen da normalean. Orduan, dokumentuak aldu izanen dira, ez dakigu, ez dugu hori aurkitu. Gertatzen dena da, kantuan garbi erraten duela, Urtu behar dinagu ekarran santu hori, etzionagu inori erranen, sekulan, inori. Orduan, isilpeatzeko nonbait, eta gainera azkeneko 6. estrofa horretan, 6. bersoan, soinua milatuta joari guztiak zeuden ongi. Koinatak ez bagintu salatu Joan Amari, erraten dio emazteari. Orduan ikusten da, bere arteko kontu bat izan zela, baina lehen aipatu dugun, hemen plazan izan zen iskanbila horretan, kontu hori ez da aipatzen. Nik uste dut baduela lotura, baina zehazki ez da hori aipatzen. Bertzalde, San Cristobal kobrezko santua omentzen. Eta orduan, karo, kobrezko santurik bazen, niri horretan pixkat entendituak, adituak direnak garrantizate, kobrezko santua arrantarranua da. Santuak izaten dira, edo pastazkoak, edo zurezkoak. Eta kobrezko arranoa da. Eta bertzalde, eta San Cristobal Eliza edo ermita non zegoen. Inguru handi honetan, Eliz Barruntiko artxiboan aritu nintzen hori bilaka, ez zegoen, baina bai izan zen, izen horretako ermita bat hemen, Urrozen, hemendik hurbil. Lehen San Cristobal irudia gaur zuena, baina gaur egun ez dago San Cristobal irudia eta ez dauka gainera izen hori San Antonio izena uste dutuela. Orduan, loturarik izanen du, airea gelditu zaigu. Paper guztiak ez dira gordetzen, behar bada galdu dira, baina egia da hori ez dela aurkitu. Kontua da, persoaliek, edo berso horiek egin zituenak, garbi erraten duela, zertaz ari zen, zer gertatu zen, eta hori dela guregana etorri zaigun kanta eta edukia ezin garbiago 6 bersotan, 6 estrofa horietan ageri dena gai berberaren inguruan ari delako bersolaria. Orduan, hor geldituko gara. Beste zerbait aurkitzen badugu, argitu beharko da, baina momentu behintzat, hola.